Kuadrilan itxeiten, proposatu gendun, divertigarria izango zela, holangoren bat egitea, da holan sortu zen, eta betxu, hemen dauz egiten. Apur bet, kosta egiten da, egon dira, ez dakiz, 8 kuadrilla edo, eta pasaren urtean, uste dut iaia danak sartu ziren jolastera edo. Así que, bueno, nahiko ondo, nahiko ondo, bigarren urte izateko nahiko ondo. Anarkia pura y dura, ditzen dira, gure kuadrilla bezala, anarkia pura dura. Baina, pizkatxo bat, apurtxo bat, pare barregla edo kitxea, eta beraien moduan egiten. Gauzak ondo juten badira, ez du galdatzen. Hau, ez dakit, zenbat dute eraman aldu hemen kalien egotea edo. Uste dut, partetala solidaria dekogula, eta gero arrastien txala da, así que kriston hastia dekogu.